Libreko lanak bukatuta, datozela ofizioka jarduteko, Estitxu Ezaigirre eta Andonia Gaina. Gaur hemen gabiltza, holtza honetan nor isilduko, deno ditugu buruan, isildu diren hainbat bertsolariren izenak. Isildu diren hainbat bertsolariren izenak. Zein arrazoi egon liteke bertsolari bat isiltzeko? Zein arrazoi egon liteke bertsolari bat isiltzeko? Bat, bi, hiru. Gogoan dauzkat hemen Salvador, talazkao txiki fina, ta isiltzeko arrazoi zuten, gehiago kantatu ezina. Uztapideren behin isildu zen, ta geroztik goian bego, ta normala da ia guztia, behin kantatu eta gero. Jon Sarasua ere isildu zen, askotan entzun gendun da, seguru asko bersoen gandik, gehiegi espero zunda. Txapelketa hartan tongoan alde, egin zuen bere hitza. Askok uste du garai hartan, isildu izan balitza. Euskitzere isildu egin zen, edo hartu zun tartea, igual hobetsi egingo zuen, izartxoa izatea. Bai eguzkitzen isiltzen dugu, nik ez dakit zenbat garren, baino batzuei patu egiten zaie isildutzearren. Ta Igor Elorzak ere egin zuen, sekulako eginala, etzen isildu baina askontzat, isildu baliz bezala. Barka Andoni egingo dizut, kontra edota itzala, seguru dakit lehengo igandean, isilik egon ezala. Alde hortatik ziurrak dira, Elorzaren aldeginak, tabladutikan entzuten ziren, Igorren negarzotinak. Besterengatik aizera baino, Andoni aizuta aizu, 4 urte barru isili aguantatuko aldezu. Entzun zaidazu Aiernaniko ta hile horiko dama, biren artean eiten dezute orain bakarraren lana. Orain isilik geratzerikan, inolaren nahi enuke, aizpaetani isildutzean, tabernak isten dituzte. Bueno, eta isiltzeko aukerarik ez dio emango Igor Elorza eta Aitor Urbietari. Ia, Igor oso menditzalia da, eta aztero igotzen da botora. Bere Salomon botakin eta Norte txamarra jantzita. Aitor surfista peto-petua da, ikuste dezuen bezala. Eta
alduen guztietan sartzen da uretara, bere pukaztablakin eta ritkul neoprenoakin. Gaur, alkar jodue kalian, elkarri begiratu dut eta esan du joan. Hau dek pijua. Bat menditzalian, Norfeiza, Salomona, Bestia, surfista. Pijua? 3, 2, 1. Zaula utzi ezazu Durangon aparte, Anbotoko aitzeetan jauziko zinake. Ni kostaldekoa naiz, zule horrekoa, mendizalea baina sasoi txarrekoa. Ni nire ternuata, geroko Salomon, pijoa bada baina ondo nago egon. Ai nik ere ondartzan, zer gozatzen dudan, ederki ibiltzen naiz uraren freskuran. Honek bere taulakin hartu oidu babes, ondartzara heltzen da baina uretara ez. Uretara sartzeko, beraz niomen azken, zuere gurutzera etzera iristen. Baina dudarik barik zuzara pijo bat, rakabakeroak ere bada espada karjat. Zur munduan ni oso nauzu famatua, ta famatu egin dut ezker olatua. Ta ordenagailua biok dugu Intel, nik Mac esaten diot eta berak Apple. Tonu raro hoiekin zuk egiten burla, apustuzuk inglesez bat ez dakizula. Baina zarauzarrekin egiten dut irri, noiztik esaten zaio porro bat itxirri. Hizkuntza politiori hobeda aukeran, ta neoprenua baldaki zuzuk nola jazten dan. Neoprenoa jantzi oidut nik ederki, azarotik aurrera Anbotora beti. Anbotok 1000 metro hori du luzera, mendiak utzi eta goazen surfera. Nik surfa egiten dut Anboto partean, Mariren erratzari kolpetik heltzea. Datozela guain, Arrate Hilaro eta Luis Otamendi. Txalo bero bat! Aita alabak zarete zue bilok. Gaur Luis, aita, Arrate alabaren gana joan da holku eske eta alaxe esan dio. 25 urte daramatzagu amak eta bilok gauza berdina egiten. Honezkio, zuk nik baino gehiago jakingo ezu eta emaizkiazu sexua holku batzuk. Aita alaba zeate, eta Luis aita Arrate alabaren gana joan da, aholku eske. Esan ez, 25 urte hauetan gauza berdin egiten dabiltzala, honezkio alaba erakusteko moduan izango ala, eta esplikazioak emateko mesedez. 3, 2, 1...
Betiko martxa oneri gaizki, nola diodan iritsi, beraz alaba zuk aurrerako beste zerbait erakutsi. Sexu kontutan zatoz nigana, baina zertzabiltza aizu, pauzu honetan sexu gogoa ere kenduko didazu. Nero ni ere oso gustoran, naiz da aditu lehenago, orain aholku berri batena inguratu nahian nago. Moda kontuan aholku txiki bat emango dizut zuri, kantzontzioak likrazko jarri, baina ez erakutsi niri. Nere gizara bera honek ere, asko ez daki agian, kalzontziluak kendutzen dira hori egiteko garaian. Ta antza ama ez da bilenez, zurekin horren gustora, larru jotzean aguantazazu minutu batetik gora. Ni etorri naiz nere alabak, desente daki jakuan, baina beraure sexu kontuan dago gainera plakuan. Tradizionala zara izatez, ene aitatxo maitea, emakumei gustatzen zaie eurei ere egitea. Lehen ezaten zen aurrena hemen, goza behar du norbera, baina nik orain Andreai ere utzitzen diot aukera. Baina kontatzen segi ezkero, aita benetan akabo, zakurrek ere dutezuk baino esperientzia gehiago. Bueno, eta gaia eman da azkenengo bikotea falta zaigu erronda hontan Lujan Bio eta Estibalez. Bueno, zuek bilok elkarren inbidiatan bizizareta. Zuek bilok elkarren inbidiatan bizizareta. 3, 2, 1. Gaztea zara gauetan, aita zara egunez, mundial bizi omen zera, Juliok esaten dunez. Baina bizi nahi nuke, nik gaur zure antzera, txapelaren kargakin, baina hori bai soltera. Eta gainera bizi da, inork ez daki zertan, Bilbaon Euskal Herriko kapitalean bertan. Ta zu Hernanin berriz, zeinen herri polita, han benetan barrutik
bizi alda politika. Gu politika kontuan, nahiko bareta ozan, zau berri zolentzero da, bere riko karrozan. Baina nik Maialen hemen, zu izatea gure, zoriondu jaurlaritza, ta baita emakunde. Zuk berriz disimuloan, horren beste kutizi, belodromoan triunfatu, eta pakean bizi. Belodromoan triunfatu, Maialen arren, ez alzinen enteratu, egin nuen 5. Alare ezinen gerau, horren leku hotzean, puntutan ez baino zaude, jendean bihotzean. Baina zu egin zinen gero, txapel beltzaren jabe, nik ere izan nahi ditut, epaiak nire alde. Epaiak izaten dira, batzuetan kaltean, txapela oparitzen dizut, otsaila bitartean. Aitortu behar didazu, txapelketana, klaro, hori dena elkartetik antolatuta dago. Den antolatuta dago, hori gerau da argi, beti ematen diote, merezi duenari. Txalo bero bai bidertzolare jari eta argila egin duenari. Ia. Ja, mikrofonuak alde dazkaun bitartian, eutxorrei beti, tinkor. Eutxorrei jo. Datozela Julio eta Manes. Manes, aita eta Julio 6 urteko semia. Bakizue gurasoei zenbat gustatzen zaien semiaren edo alabaren kontura fardatzia, arrotzia. Gaur, Manes aita bere semiaren kuadrilakoengana joan da, eta denen aurrian arro esan dio bere semiari Juliori. Venga, Julio, erakutsi hauei nola egiten duten bertsolariek. Eta Juliok zapi bat hartu, buruan jarri, eta neska hotsa imitatuz, kantuan hasi da. Bakizue gurasoei zenbat gustatzen zaien seme-alabekin arrotzia, gaurraitak semiari esan dio bertsolari jan egiteko, eta zapi bat hartuta buruan jarri eta neska hotsa imitatuz kantuan hasi da semia. Julio hasita, 3, 2, 1. Zapia daukatez uste, eta kantatzen dut fuerte, eskolako kuadernoan ala erakutsi digute. Eta kantatzen dut fuerte, ala erakutsi digute. Maialen duzu izarra, baina imitazio txarra, ez da esaten earra, esan behar da eaga. Esan behar da eaga, haze imitazio txarra.
Egea ez da kontua, egea ez da kontua, garrantzitsua da kantua, nik bersoa egingo dutazuk egin olatua. Egea ez da kontua, tazuk egin olatua. Olatua eskuekin, baina nahi baduzu ondo egin. Azaldu behar, irten behar zara alkondara diskotekeroarekin nahi baduzu ondo egin. Atorra jantzita larri, baina nago parregarri, zapia jarri dut baina txapela ez dut ekarri. Nago oso parregarri, txapela ez dut ekarri. Hobeto txapelarekin, baina gero problemekin, ez dakit nola ingo duzun lehenengo bixarrekin, baina gero problemekin. Ez dakit ok zer dioten, nago estuasun baten, bekeko holtzan ez baita hainbeste argi egoten. Nago estuasun baten hainbeste argi egoten. Argia ezazulaga, bota jozu begirada, argitu egiten zaitu nere semea baitzara, ezazu alboralaga.